Bueno, se ha ido un gato. It's the town again, little one. See? It's another gateway, I think. A portal. Like in a laboratory, but picking up things. Look! Little one. I think this is a way out of here. I know it's crazy, but can we get it working? Ojo, me está gotito de gripes. Too many documents. Try to this one. ¿Algo de que torgara? ¿Es esta? ¿Es eso? ¿No tienes la torre? This isn't working. Vale, bullshit.
esango lekitxondon kaja batela. Bat luzio da besti paino. Bestik luzetu bihotez pentsatzen dut. Oin zelan tauti dari pes. Haune gazen bido zeusar.
fluido eléctrico. Hostia, hau ez dut ikusi hemendik etorrenerik. Hemendik etorri? Hostia.
Entzuten da. Bai, bai. Ba, ez da hitz kamari martxan itxot, bai. Haupa, nore fanak. Bueno, ia. Ez da hitz ikusten basoien zer nabilen. Ba, ez dakot puta idea dipez nondik oinen bioten. Ia, gauzi da. Gauzi da. Hemen dauz, 3 puntu esatilez. Bueno, hemen dauz, 3 puntu esatilez, ez da? Pentsen bat imintze dau. Beste bize falta diez. Hemen boto izo da eskapateko. Bai, Hemen sartu bidot aparato bat. Da ez dakit non koño dauen. Beste aldera nuen. Eta hemen ate bat hau bezinotegi ez dakot idea puteripez. Se koño enbidoten. Eskuda konexio zer.
Ba, meno. Da ez da ese koño egin egia esan. Ahora gora izen. La putino mie. Ia menzu zer dago. Ah. Basta ipa. Ze iruzulo?
Hemen hor kanpin bidauz, eta erdizien zeu zer dako, eta askoien hori espirala. Hau da. Hemen espirala dau. Aurrongo da. Hori da, espirala. Eta hemen diagonalan dago zeu zer. Joder, txo. Bisalatu. Joder, inzi... Zer, bisala dako zela honek? Joder, txo. Semilla.
Non koño txiot? Hola, galdut. Kantxana jo negaz mierdegaz. Estakot ideari pez. Orduan ba ingo zitxingot. Abrituko zelan koño pasatzen dan. Ala, txo. Eskerrik asko ikustearetxik. Garte.